Ekintza euki izan dugu eta badaukagu, baina neurri batean lehendik ere izan bagenuen, ba, Leopoldo Barredarekin, ez? Ni Leopoldo Barredarekin egin dute 10 urte parlamentari batera hemen Gasteizen, gero irratian ere hainbatetan egon nintzen, kanpainan ere hainbat zeretan batera egon ginen, eta bueno, badaukagu, badiogu elkarri nolabaiteko errespetua, ez? Gero bidaietan era batzutan ba, bertuta zagoz abi berea joaten, eta bueno, etzuiten da, ez? Baina gero egon dira beste batzu PSOEkoak, osea, PPkoak, eta izena nuke egin gozaten, zen ez da neko antzekoa dira, baina esate baterako inbestidura saioan bi etorri zitzaizkidan, esan ez señor antigüedad eta zea luzatu, eskua postekoa luzatu, eta zan ziaten no esperábamos que fuera ese el planteamiento, de verdad creo que hay posibilidades de afrontar la nueva situación y a ver si somos capaces del diálogo, eta hau esan dugu urtara etorri gara, eta hau eta no, usted le va a extrañar que se lo diga una persona del Partido Popular, baina yo no, ya veo de que lau viene de la cámara, de la rida gota. Eta gero nire eskainutik gertu, ba, hor badago tipo bat be, dela, zera, bera beti dago pasatzeko, niko estua denez, ez du, señor profesor, me deja pasar, señor profesor, buenos días, ¿qué tal, señor profesor? Hace tiempo que no les vemos. Eta, o no le vemos, ni bat ez de. Eta hori da irakaslea Galiziako Unibertsitate batean, baina alde horretatik ez dago, ez du holan ikuspegi, holan esateko moduan kieto lan satanaz, kenduta igual UPyD-koak, oie, baino edira extraterrestre, edira beste mundu batekoak, ez? UPyD, oie, dira, nahiago du PP-ko jendea UPyD-koak baino.